Kaixo, beste funtzio bat proposatzen dizuet ikasketa osoa egiteko eta marrazkia lortzeko, bale? Badakizue 6 puntu ikasi behar ditugula eta horiek izango dira laguntza onak gero marrazkia ondo egiteko, bale? Bien, orduan, lehenengoa da izate eremua kalkulatzea, bale? Razionala denez, behekoa berdin 0 egiten dugu, despejatu egiten dugu, eta isa izango da más menos bi. Vale? Orduan, izate eremua izango dira zenbaki erreal guztiak, menos bi eta bi. Vale? Orduan, badakizue, puntu hauetan, funtzioa ez dela existitzen, jauzi bat egongo dela, eta, marrazkia egiteko kontutan hartu behar dugu. Vale. Simetria. Badakizue, bi simetria daudela, vale? Kasu honetan, berretzaile guztiak bikoitiak direnez, gure funtzioa ikusita, berretzaile guztiak bikoitiak dira, vale? Orduan, nik esan dizuet, edo igual noizbait entzun duzue, berretzaile guztiak bikoitiak direnean, orduan simetria bikoitia egongo dela. Baina dena den konprobatuko dugu. Hartuko dugu zenbaki bat izate eremuan dagoena, adibidez 1 puntua, bale? Eta ordezkatuko dugu funtzioan, gero ordezkatuko dugu funtzioan zenbaki hori baina negatibo, eta gero aldatuko diogu zeinua funtzioari puntu horretan ordezkatuta, bale? 1 ordezkatzen badut funtzioan, hau izango da 1 berbi, zati 1 berbi minus lau. Hau da 1 zati menos 3. Minus 1 ordezkatzen badut, hau izango da menos 1 berbi, zati minus 1 berbi minus lau. Orduan hau da 1 zati 1 minus lau minus 3. Bale, bi hauek berdinak direnez, f de 1 eta f de minus 1 berdinak direnez, orduan simetria bikoitia egongo da. Bale? Eta badakizue, bikoitia bada, ez dela bakoitia izango. Bale? Orduan ez dut konprobatuko. Bale? Dena den, menos f de 1 izango litzateke, menos 1, menos minus 1 iruren, hau da 1 iruren positibo, orduan ikusten duzuenez ez da berdina, bale? Orduan ez da bakoitia izango. Zer esan nahi du funtzioa bikoitia dela? Bikoitia bada, badago simetria OI ardatzarekiko konparatuz, bale? Orduan, OI ardatza izango da simetria ardatza, bale? Orduan, eskerreko zatia eta eskumako zatiak berdinak izango dira, bale? OI ardatza izango litzateke adibidez ispilu bat, bale? Eta orduan eskerreko zatia eta eskumakoa berdinak izan behar dira, bale? Venga, ebakitze puntuak. Bale, OX ardatzan kalkulatzen badut, I izan behar da 0, hau da f de x izan behar da 0, hau da x karratu zati x karratu minus lau izan behar da 0, hau pasatzen da biderkatzen, orduan lortzen dut x karratu berdin 0, ze hau da 0, orduan x izango da 0. Orduan 0,0 puntua izango da ebakitze puntu bat. Badakizue, 0,0 puntua bi ardatzetan egon behar dela, hori da bi ardatzetan dagoen puntu bakarra, orduan OX ardatzean 0,0 puntua agertu bazait, pues OI ardatzean berbera agertu behar zait, bale? OI ardatzean X da 0, orduan ordezkatzen dut funtzioan 0. 0 karratu zati 0 karratu minus lau, hau da 0 zati minus lau, 0. Orduan berriro agertzen zait 0,0 puntua. Eta hori da ebakitze puntu bakarra. Bale? Venga, asintotak. Bale. Beti hasiko naiz kalkulatzen asintota horizontala. Asintota horizontala da zenbaki bat eta bere ekuazioa beti da halako bat. I berdin K, I berdin zenbaki bat. Eta zenbaki hori kalkulatzen da egiten funtzioaren limitea.
x karratu zati x karratu minus lau. Bale? Berretzaileak edo mailak berdinak direnez, koefizienteak kalkulatu behar dituzue. Koefizienteak konparatu, parkatu, bale? Orduan, izaren ondoan dagoen koefizientea hemen da bat, izaren ondoan dagoen koefizientea hemen da bat, orduan, bi zenbaki horren zatiketa da limitea. Orduan, nire asintota horizontala izango da i berdin bat. Bale? Orduan, beti konparatu behar duzue izaren ondoan dagoen zenbakia, izaren ondoan dagoen zenbakia eta zatitu behar dituzue. Bale? Eta beti hartzen duzue berretzailerik handiena. Izarekin dagoen zenbakia izango da gure koefizientea. Bale? Benga, orduan, orain asintota vertikalak. Bale, izango dira, izateremoan dauden puntuak, dira zenbakierrean guztiak menos 2 eta 2, orduan menos 2 puntuan egongo da asintota bat, eta 2 puntuan beste asintota bat. Bale? Bien, eta asintota zeiarra ez da existitzen asintota horizontala dagoelako. Bale? Benga, maksimoak, minimoak, gorakortasuna eta beherakortasuna. Bale. Horretarako deribatua egingo dugu. Bale. Bale, nire funtzioa da x karratu zati x karratu minus lau, deribatuko dut, bale? Behekoa berbi, hori da lehenengoa, ez ahazteko, bale? Eta orain egiten dut goikoa deribatuta, bider behekoa deribatu barik, minus behekoa deribatuta, bider goikoa deribatu barik, bale? Biderkatzen dut, hau da, hau zati x karratu minus lau berbi, bi hauek desagertzen dira, eta orduan badaukat menos 8x zati x karratu minus lau berbi. Laburtuta daukadanean berdin 0 egiten dut, bale? Orduan pasatzen dut bestea biderkatzen, eta orduan hau da 0, orduan badaukat menos 8x berdin 0, eta orduan x izango da 0 zati minus 8. Hau da 0. Hori izango da kandidatoa, bale? Muturra izateko, kandidatoa. Bale. Nire zuzenean jarriko dut kandidatoa 0, eta jarriko dut izate eremuan ez dauden puntuak, bale? Horiek ez dira izango muturrak, funtzioa existitzen ez delako puntu horietan, baina gorakortasuna eta beherakortasuna ikasteko jarri behar ditut nire zuzenean. Bale? Bien, hartuko dut zenbaki bat tarte bakoitzetik. Menos 3, minus bat, eta 3. Bale? Bien, orduan, ordezkatuko dut deribatuan. El menos 3 izango da positibo goian, eta positibo bean, orduan hemen da gorakorra. Non ordezkatzen ari naiz? Ordezkatzen ari naiz hemen, menos 8x zati x karratu minus lau berbi. Azken deribatuan ordezkatzen dut, honetan. Bale? Bien, orduan, ordezkatzen badut menos 3, goikoa positiboa izango da eta behekoa baita ere. Bale. Minus bat ordezkatzen badut, goikoa izango da positibo eta behekoa baita ere. Orduan, gorakorra izango da. Bat ordezkatzen badut, goikoa izango da negatibo eta behekoa positibo. Orduan, hau izango da beherakorra. Bale? Eta 3 ordezkatzen badut, hau izango da negatibo zati positibo, beherakorra. Bale? Orduan, non dago aldaketa? Hemen dago aldaketa 0 puntuan. Bale? Orduan, gorakorra izatetik, beherakorra izatera pasatzen da, justu 0 puntuan. Bale? Orduan, x igual a 0 izango da maksimo bat. Bale? Bigarren koordenatua. Ordezkatzen dut funtzioan, bale? Ebakitze puntua da, bale? Orduan, el 0, 0 izango da ebakitze puntu bat eta maksimoa baita ere. Bale? Bien, gorakorra izango da menos infinitotik 0 punturaino eta beherakorra izango da 0 puntutik infinitoraino. Bale? Bien, hurrengo
datua da agurtasuna, ganbiltasuna eta inflexio puntuak. Vale? Horretarako badakizue. Lehenengo deribatua da hau, x karratu minus lau berbi, eta deribatu behar dut berriro. Vale. Kontuz deribatuan, egin behar dut bigarren deribatua. Vale, pues betikoa. Bekoa berbi. Vale, berbi dagonez, berlau jarri behar dut. Vale? Biderkatzen dira berretzaileak, bi bider bi egin behar dut. Vale, goikoa deribatuta, minus 8. Bider bekoa deribatu barik. Minus bekoa deribatuta, eta hau da, bi bider x karratu minus lau, bider bi x, eta bider minus 8x. Vale? Kontuz, goikoa deribatuta minus 8, bekoa deribatu barik, minus bekoa deribatuta, eta bekoa deribatuta da funtzio bat berbi. Berretzailea, oinarria berbat, oinarriaren deribatua, eta goikoa deribatu barik. Vale? Orain, ikusten duzuenez, errepikatzen da, x karratu minus lau. Vale? Bi gehitzaile daukat, lehenengoa da hau, eta bigarrena da guzti hau. Vale? Orduan, errepikatzen denez, aterako dut kanpora. Vale? X karratu minus lau, berbat atera behar dut. Vale? Berretzailerik txikienarekin. Vale, orduan barruan zer daukat? Minus 8, x karratu menos lau, menos bi, bider bi x, bider minus 8 x. Vale? Eta behean x karratu minus lau, ber lau. Vale, kendu aldut bat hemendik eta bat hemendik. Orduan behean izango ditut 3. Eta saiatuko nahi simplifikatzen goian. Minus 8 x karratu plus 32, eta gero badaukat minus bider minus plus, lau x, bider 8x, 32 x karratu. Zati, behekoa, ber 3. Vale? Orduan, hau da 24 x karratu plus 32, zati, x karratu minus lau, ber 3. Vale, laburtuta daukadanean, berdin 0 egiten dut. Vale? Eta saiatzen naiz despejatuz. 0, bider bestea, hau izango da dana 0, orduan zer daukat? 24 x karratu plus 32 berdin 0, osea, 24 x karratu berdin menos 32, x karratu menos 32 zati 24, eta orain badaukat erro barruan zenbaki negatiboa. Orduan ez da existitzen kandidatorik. Vale? Kandidatorik ez dago. Beitu, egin behar dugu deribatu osoa, eta geroz ditugu lortu kandidatoak. Baina, bueno, hori askotan gertatu alzaigu. Vale? Dena den, deribatua egin behar dugu, jakiteko nondik nora den ganbila edo aurra. Vale? Bien, orduan erro negatibo bat agertzen zait, eta orduan nire zuzenean jarri behar dut menos bi eta bi bakarrik. Vale? Ze dira izate eremuan ez daudenak. Guk badakigu ez direla izango inflexio puntuak izate eremuan ez daudelako, baina ahurtasuna eta ganbiltasuna ikasteko, pues egin behar dugu edo jarri behar ditugu. Vale? Bien, deribatua. Bigarrena izan da 24 x karratu plus 32, zati x karratu minus lau, ber 3. Beitu, goikoa beti izango da positibo. Vale? Hau da, menos 3, 0 eta 3. Ordezkatzen dut bigarren deribatuan menos 3, goikoa izango da positibo eta behekoa positibo. Orduan aurra izango da. Vale? Ordezkatzen badut 0, goikoa izango da positibo eta behekoa negatibo. Orduan, ganbila izango da, tarte horretan. Vale? Eta ordezkatzen badut 3, goikoa izango da positibo eta behekoa positibo baita ere, orduan, tarte horretan aurra izango da. Vale? Hauek ez dira inflexio puntuak izate eremuan ez daudelako, baina esan aldugu funtzioa aurra izango dela menos infinitotik menos bi punturaino eta bi puntutik infinitoraino. Vale?
eta ganbila izango da -2 puntutik 2 punturaino. Bale? Bueno, honekin bukatuta dago ikasketa, bale? Orain egin behar dugu marrazkia. Bale. Orduan, egingo dut, saiatuko naiz egiten ondo, kostatzen zait marrazkia egiten hemen, baina, bueno, saiatuko naiz. Bale, ardatzak, bien. Bale, hau da, X ardatza, eta Y ardatza, badakizue izena jarri behar duzuela, bale. Badaukat, ebakitze puntu bat 0,0 puntuan, bale? Orduan, hemendik pasatuko da funtzioa. Gero, simetrikoa da, hori erabiliko dut gero. Badago asintota bat puntuan, osea, horizontala. Bale, Y berdin bat. Badago asintota vertikala -2 puntuan, eta beste vertikala 2 puntuan. Bale. Bien. Bale. Gehiago. Hemen maximo bat dago. Orduan, hau erraza da. Maximo bat badago eta bi asintoten artean egon behar bada funtzioa, pues marrazkia izango da halako zer, bale? Badakizue ez duela ikutzen, Naden, ez da erraza marraztea. Bale, ez du ikutzen. Hurbiltzen da, baina ez du ikutzen, bale? Orduan, hor maximo bat dago, bale. Bien, 3 tarte daude, bale? Lehenengoan, izango dut menos infinitotik -2 punturaino, eta hor, zer lortu dut? Hor, badakit funtzioa agurra dela eta gorakorra izan behar dela. Orduan, hemen ezin da egon marrazkia, ze marrazten badut bi asintoten artean beherakorra izango litzateke eta ganbila, bale? Orduan, hemen ezin da izan. Orduan, egon behar da hemen. Bale? Bi asintoten artean gorakorra izateko eta agurra izateko. Bale? Eta falta zait 2 puntutik bukaeraino, infinitoraino. Zer gertatzen da? Simetrikoa dela. Orduan, hemen ziur dagoela hemendik. Bale? Gainera, beherakorra izan behar da eta agurra baita ere. Bale? Eta gero, -2 eta 2 puntuen artean ganbila dela lortu dugu. Bale? Orduan, hori da beste datu bat, egiteko marrazkia oso ondo. Bale? Pues hau da marrazkia, lortu dituzuen datuekin, pues ez da zaila. Bale? Pues badaukazue, ariketa luze bat eginda, eta, bueno, espero dut asko ikastea. Eskerrik asko entzuteagatik. Venga, agur.